Gaurko bigarrengo platera. Gozo kontua, ezta? Goxo kontua, bai. Gozo kontuak. Eta nola izena du bigarrengo platera? Natilla eta txokolatezko beteta tarta. Galleta tarta. Natillaz eta txokolatez Zaila, izena bustitako zaila. galletaren tarta. Vale. Ez da Hori erresa, da, baina hori da. egiteko erresa, adi egon, oso erresa etxen egiteko. Osagaiak esango izkizuet. Esnea, arrautzak, vainilla zotza, azukrea, galleta arruntak, arto irina eta kakao krema. Osagaiak esan ditut, Maritxu, eta lanean hasteko prest. Vale, orain Hori da, orduan esnea jarriko berotzen. dugu hori Hori esnea da. berotzen. Bai. Eta orduan jartzen du litro bat, ez da dena ibiltzen tarta egiteko, eta pues, gordetzen dut gero galleta batzuk egiteko. Egiteko baina hori, badakizue. Gero azkenengo ikusiko momentuan. dugu. Hori da, Vale. hori da. Orduan, bota, Mhm. eta horren egonko dugu. Martxa, Arroltzak eta Martxa. azukurea. bai. Gaurko honetan, esango ditugu, bota ala kantitateak, baina gogoratu guztioi, EITB-ko atarian, txorienen dituzuela, gure errezetak. Gaurkoak, atzokoak, Maritxukin orain arte egin ditugunak, eta baita ere aurreko astetan egindakoak, guztiak ditugu hor. Hori da. Eta zerbaiteren duda bat eduki ezke horrela, badakizue iradokizunetan ipini, eta segituan konektatzen gara, eta berala erantzuten dugu. Hori da. Horixe. Zea. Argaskarekin naztu, ezta? Hori da. Hori gaur ikasitako izen barrila. Barilla, argaska omen da. Listo, beste hitz berri bat. Horren botako dugu azukurea. Bai, nik egituko dizut, Bai, pixkanaka, ezta? hori da. Hori da. Berrehun eta berrogeita hamar gramo. Berten honezke bakizue boligrafo eta papel hartu, 6 arrauz, 250 gramo zea azukria, eta listo, hemen aldamenean, litro bat esnia, vainilla zotzarekin berotzen. Hori da. Lehen botako diogu Arto irina. Arto irina. Hori da. Hori da. Kutxura bera, 40 gramo, Bai. kutxurarek eder bat esaten da bezala. Hori da. Igual, garbitu hori. Bai, bazen, bertuko da. Txukun nola lanian. Txaleku ezagutzen dezutenak, badakizue, bertako olioak, oilarrak diala, han dituzte hainbat animali, ikusteko aukeran, beraiekin gozatzeko moduan baita ere, ezta? Hori jatetxean, lehendabiziko, goitikan behituta, lehendabiziko pixu esango ginuke, balkoira erten eta goitik bera ikusten da, nola dauden, dana kaiola hunditan, ez? Ez daude, dana daude kaiola hundi horietan libre. Libre, bai. Hori da. Eta ikusteko aukera, goitikan, zoz hartuaz, nola jolazten dabiltzazten, umeak, haiek gustorazko, ezta? Han parkean, bai daude Hori da. animaleak eta umeak Hori da. ere txirristan eta jolasten. Eta aita eta ama, goitikan, Hori, terrazatik bai. ikusten, berak seguramente gin-tonic batekin, Hori. Darentzako aukera, ezta? Bai. Ondo. Danak inbestatu behar da hemen, ezta? Danak gustura oteko, bakoitza berean mintian, ondo. Esnia badator, Igual bai, Bai, hau, listo. Gainezkein gabe. Bai, aldugu japastuena. Eta gero dena berriz. Hori da. Pixka, dana Bai. ez, ezta? Pixkatola. Bai, bota dana, Suabe. Ene gainare bai hola pixkat egin dana. Bai. Horixe. Usaitzen du Bai. vainillak, Zora hor jauan arratzaldean gaina.
Olaxen. Kafe batekin geho, postera errematatu behar dugu, ezta? Bai. Hori da. Hala, horrein, Hau kenduko kenduko dugu, dut, bai, bai. mesedez. Eta beste egun bateko reserbatzeko aukera. Honek, Hori izan da. dugu, behin baino gehiotan, baita ere guztua Ibiltzen ematen gara, jarraitzen duela. Hori da, bai. Horrein, nau berriz botako dugu, na? Eta jarriko dugu berriz beroan loditzeko. Bai. Bota barrura. A ber, Burutzeli batekin lagunduko dugu, igual, bai. Bueltatzeko, bai, lazpanen, bestela. zikindu gabe. Hori da, honekin igual, eskar. Bai, Listo, ez da, olaxen, Piskatola lagunduko dio, Bai. hori da. Vale, eta igorra osoi bota, eta listo. Vale, oan gelitzen Hor dena, emango osoi dugu bota, buelta. hola laundua, zobeto, bai. Listo, bildurri gabe, bai, bai, bildurrekin inezkio, kanpo ertentzen da. igual bai, Hori da, orduan seguridadia. gaizki hau. Hori da. Venga, orduan da un... Hori. Eta hemen orain loditzea pixkat. Bai, pixkat, Natila gauz hori badu, altanto Bai. egon behar da, gero ez mosteko, ezta? Bai. Hori da. Ez du iraki egin behar ere egin. Hori da. Osa, ez nea. Bai, tak egiten duenean, ezta? Hori da. Hori geho askotan igual natilak eta ere badu, truko bat izaten da, egurrezko kutsaratxua sartu, ez? Eta gero, hola, tak, marra batin, bai. eta ez bane bada beratzen, zeinari Ja da dago hola. egin da, bai. Hori da, bai. Baina, bueno, batzutan begira batekin ere, Ikusten da, ez? hori da, inbestaldiz egiten da postre hau, ba... Zake, zure kasuan ostiralian dorrela, osgailuak eta hotxen generoz bete, atope, postre Hori da, pila bai, bat egin, prestatu hori da, astebururako. bizko flan eta hau, eta danak atope, galletak, kafeakin Bai, ateratzen bai, dituzun goxua, galletak, eta hola mordozka eta bat egin, gauza asko, eta bai, gero bai. larun bat eta igandian, saldu. Hori. Hori Eta da, astelenan berriz hasi. berriz hasi. Astartean. Hori da, astelenian deskantzau, eta Hori, gero aste bai. hartetik aurre berriz prestatzen, ezta? Hori da. Eta galletak erabiliko ditugu, betiko galletak, ezta? Betiko Betiko galleta, goxoarena. goxoarenak. Zergatik gero hori bestela, sartzen balen baduzu beste klaseko Zapore galleta. dunak, eta hori. horrela desberdina da. Pues galtzen du, Mm, natila galtzen du asko. hori da. Niko berua da, osake adi Bai, dugu, bai. ezta? Batzutan ematen du luzia egiten dela, baina ez, pixkate honezkeo, Bai, Bere bai, puntua eman behar azkenean, zaio. bai. hori da. Egoten za begiratzen, Begiratzen? ja, azkenean ja, bai, ja, hori, Ba, listo, ba, bitu, Bai, bai, bai. al tanto, bai, jazta. Hartu du gorputza, Hori da. Bai, tarki. Hori, gure kamarak ere ikusten du, eta Ba, ja, hau, listo, Onartzen ja, du. montatzeko Bai. galleta gainean. tarki ba. Ole, Dios. Plop, plop, Orain plop, plop, oztu, plop. Bai. utziko dugu ozten pixkat. Pixka bat horrela, zutatik Epeltzen. kanpo. Bai, hotxean zeitxura hona dakan. Bai, Hola xen. hori, hemen. Eta ikusten dut moldian, ipini dezula fil plastikozko... Bai, hori da gero Papera, desmoldatzeko, ongi ateratzeko. Ongi ateratzeko, hori. laguntzeko Eta denak, orduan, bai. Bai, asko laguntzen digute gaur egun bai, gauza okez. gauza hauek, hori da, bai. Bueno, ba, Orduan hori beltzen denean, pues hasiko gea, Hori da. bueno, montatuko dugu. bai, fonduan ipiniko dituzu gaietak, ezta? Hori da, bai. Jarriko dugu la... Hala. Zorik, kasu honetan. Bai, gabitzen dira osoak, pues... Horixe. Bai, betiko postriak, amonak eta amak eta erakutsitakoak, Bai, ezta? da. Etxe-etxekuak izaten dana, ezta? Etxekoa goxo-goxoak. Hori da. Ez da, pixkat epeldu da, ezta? Oso ongi. Oztu ez epelduki nahiko, Epela, ez? ja, Hori bai. da, epela. Eta horren azten hemen. Gainare epela balen badago hobe, galletak ja... Xurgatzeko Hori hobeto, da, bai. hori da. Eta orain proste honekin gauza da hori, hobeto dala, ba, gorputza ardezan, 12 bat ordu, 10, 12 bat Bai, ordu horrela, osgailuan osgailuan. utzi, bai. Hori da. Oso ondo. Bai, goizein inezko erratzaleoko listo, eta bestela, ba, bizperanin dela zaio. Bai, lasaiago Hori eta da. bai, goxoago ateratzen da. Hori da. Orduan, Geruza desberdinak, eta bai. hori da. Eta gutxi gura bera, 3 bat... Hiru edo, ni lau geruza. kapa jartzen lau, dugu, bai. Hori da.
ezta? Bai. Vale, libutu bizu pixka bat. Hori da, horaxen. Hori da, zuk izan nahiko, beste Vale, pixka, nahiko, bai. hola, geruz honetan nahiko, ezta? Bai. Vale, aquí va. Jarriko diogu ja... Azkenengo, Bai, azkeneko gainetik galetak eta ja listo. hori da. Eta hori orduan, Bai, gero esan da Hori. bezala, hemen gelditu zagun, beste natila pixkat, beste gauza batean aprobetxatuko dugu. Hori Bai. goxio. Hori da. Ondo estali, eta... Ah. Hori da. Bai, hausitako jarri zazu, bai, hori da. eta hola hemen beste pusketxo bat. Hortako txebalio du eta iskinak Hori. ezatzeko, iskina betetzeko. Bueno, ja, Hori da. Hori da. Dana barrura. eta orduan orain hau jartzen dutela, Ja? ertzi, eta ja, Eta hau beste aldar dira, hola xe. eta hori, osgailuan, Bai, sartu Hamabi eta orduan, 12 ordu. hori da. Bai. listo, Maritxu banator. Ja oztu da, ja, eta ongi geratu da, ez? Hori da, bai. Orduan desmontatuko dugu, aterako dugu plate honetan. Platera hola jarriko zu, eta gero Bai, bueltan gaine, bai. bai, hola ingo dugu, ezta? Hola, eta gero bat bita bat Bai, idu, ezta? tortilla bezala. Arke. Orduan, hola. A ber, nahi du, bai. Listo, badator, Orain. listo. Hori da, arke. Bai. Itxura da ardeko anjos 50, esaten da bezala, ez? Hola, bai. Earki erten da moldetikan, Atera eta bai, oso ongi. azken ikutu emango diogu hemen txen, ezta? Vale, Hori da. Orduan, otako diogu kakao krema, Hori da, txubi eta beltz, ezta? hori da. Maztuko pixkat, Bai, hori da. Bai. Azken geruza, txokolatezko geruza. Oda, txokolate festa, ezta? bai. Hau gainare tarta hau umeari ere Bai, asko gustatzen zaio. eta oilarra eta oilasku emanezke, oiuei emanezke ore baitara, ezta? Bai. Hori dana jaten dute, zuen etxean. Dana aprobetxatzen Hori bai, da, sobratzen den txakurrentzako dena, bai. gauza bat. Oiuentzako beste gauza bat, hori da. bai. Bai, Katuarentzako katuarentzako beste ere gauza bai. bat. Untxierentzako ere bai. Hori da. Eta etxeko nagusiana eta zan, dala poni bat, el brujo. Bai, Hori da. hori, burjo. Hori ja. Hori da. Hori da, arek ere danetik jango du, ezta? Danetik. Ogia asko gustatzen Asko zaio. gustatzen, bai, Bueno. badakau hemen ogi aukera. Earki ba, Ya dotore, bai. Eta orain zati bat egingo duzu? Bai, Hori. zati bat Zati aterako bat. dugu. Hemen gutxi gura bera behatzi bat bai, ezta? Bai, behatzi Bai. persona handako bai. Aterako dut, Eguratu platera, gozu bai. platera bai. Hola, entziko bat hemen platera. Hori da, zati eder bat, ipini eso. Bai. Janko duzu, ez? Horre, dudite. Gaietak, Geruzak nola gelditzen dian, desberdinak, natilla eta gaieta egin da. Hau aterako dugu. Hori da. Hau, eskatu da. Bai, ez du moituko, bazpan igual ez du moituko, zikin dungo da txokolatekin da, ez? Bai, pixka makurra Horixe. geratu zaigu igual, ez? Bai, baina guan, Hori jarriko dugu. hori da. Bai, Esne pixkat. hori da. La plateran, Hori da. Marrazkiakin, ez du Bai. zuzen ipiniko dugu, ezta? hori. Bueno, Hori da. hori... Marra hauek dia, pentsatzen dut, esne kondentzatuarekin egin Esne da. hori da.
horrekin marrak egin, zorionak ipini nahi izan ezke hori, zorionak Hori jarri. berekin, hori da, ez? Hori biberoi batea hola plaza, eta berekin marrazkilekin, zorionak ipini, bakoitzen izena, eta listo. Eta kandela bat, Eta orain kolorezko pinportak. pinportak. Ez dakit nola ditu eta pinporta dituko dizko, ezta? Hori, zen polita. Hori. Pues, Ba, gaurko bigarrengo platera, hementxe. Berala dastatukoet eta bagatoz. Esnea bainilarekin irakin. Arrautzak, azukrea eta hartu irina nahaztu, esne beroarekin bat egin eta berriz berotu. Moldean geruza desberdinak egin, galleta eta natilekin. Osgailura eraman. Moldetik atera, kakao kremaz estali eta esne kondentsatua eta koloretako pinportekin apaindu. Prest dastatzeko. A ber, Hori da, bai. Hola xen, itxuraz, beira, geruza desberdinakin. Txen, muturra, ze biuna gelitzen da. Hori da, arki. Natiletatik pixka pasa. Ez natila, ez hori zan, esne ez de kondentsatua. kondensatua, bai. Goxoa. Gozo horietakoa. Hori da. Baina nola gozozalea nahi zen, ez du problemikan. Oso goxua, benetan. Eskerrik asko. Baleko eta etxeniteko erresa ikusi zuen. Atilekin, da gero, geruza desberdinak tikitaka jarri. Eta listo, gero gainean, rema kakao ipini eta goxua. Baina bat, Ederki. 12 ordu lehenotik join berdala. Bai. Hori da, kontuan izan, gero hola gelditzeko.